girogoen kale. Lasanaiak bizkarturi daude. Goen kalek oilategia dirudi. Eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Nola izan zen goen kale sortzeko ideia? Ba, zeharka etorri zara esango nuke alde batetik, eh? Gu, amatino eta biok, Cardiffera joan ginean, munduko telebista publikoek Cardiffen input 83 edo egiten zutelako, zer nahi genduen guk, ikusi beraiek ia urte batzuetan lanean ari ziren serie bat, ez da? Guk ikusi genuen, seguru asko, hemen ere egiteko modua bazegoela horrelako zerbait. Handik erabat ilusi ez beteta etorri, produktore bati esan nion zer ikusi genuen, eta Miramonko pasilloetan esan zidan, batek esan zidan, ezinezkoa da hori Euskal Herrian. Ez duzu amets hori gauzatuta ikusiko. Beste produktore bati Pedro Ruiz Aldasori esan nion, eta Pedrok Elbi motela zaparrez harrapatzen da bezalaxe, heldu zion bere ideiari eta esan zion otermin, nire kontu eta neuk emango ditut lehen da biziko urratsak. Proiektuarekin murgildu ginen, eta aurreneko egunak ez ziren ikusgarriak izan, baina poliki gorantza egin zuen, eta inoiz galdetu izan didate, ea zer dan guretzat zer izan zen Goenkale, eta Adolfo Marsillak aktorearen hitz batzuk datozkit burura, ez da? Adolfok esaten zuen, arrakasta ez da esplikatzen, arrakasta gozatu egin behar da. Guk hori zein genuen Goenkalerekin. Hasieran izan zen, ez dakit, infernu bat, ze lan asko eduki genituen, ze igual egunero, 20 ordu edo 24 ordu, ze ba, ni zuzendari bezala, eh? Eta, bueno, gauza guztia prestatzen eta. Eta gainera, diskusioak oso gogorrak izan ziren, ze ETV barruan eta bueno, oza, errealizadorekin eta pertsona guztiekin, ze hau izenezkoa da, hau ez da posible egitea. Goenkalek suposatu du fikzioa euskalduna sentitzea, ez? Zer nahi du horrekin, ba, hasieran hasi zianien Maria Luisa eta personaje horiek beroien umorearekin eta Euskal Herriko herri txiki horretan danak hurbiltzen ginen telebistara esan bezala, bueno, hor badago zerbait oso ezagun aitetzaikena, eta gero faltan genitxun bagaztek, eta gero genuen gara hartan punkia, eta gero ez dakiz zerta guzti horiek nola ala ikusten genitxun Goenkalen etortze ziala. Eta ba, etxe asko-askotan lortuzun bigarren eta hirugarren generazio batek ikustea, eta horren horrek eman di horrelako lotura bat, interdependentzi bat, behar bat, ikusle eta egilei, ez? Eta bueno, hori serie batek lortzea ikaragarria da. Eta respeto handia ematen zian Goenkalek, ze faktoria handi bat zen, ez? Asko produzitu bertzan, asko egin bertzan oso azkar, talde ikaragarria handi batean, eta bueno, ba, guzti horiekin lan egiteak, ba, realizadorekin, gidoilariekin, aktore askorekin eta azkar, eta humore askorekin eramaten genitxun gure tragediak, eta jende guztiak parra erazten zigun. Zein hilko da aurrek, eta bueno, zein hilko da ez dakik, egun gu espagia hiltzen behintzat, nahiko lan. Bueno, pausoka da, sortzen da 88an, eta sortzen da, bueno, ba, ETV-rentzako lanean, eta sortzen da ETV-ren arabera, ETV-ren eskaripean, Goenkaleren proposamenarekin etorten zaizkigunean, egunero egin behar alizana, egunero bukatu behar alizana, eta egunero emititxiko alizana, egitura bai egin alizateko eta bai jendez eta bai antolakuntzaz eta kudeaketaz bihurtzen da enpresa bat, eta enpresa importantea. Egunetik egunera, da zartaren itzalera, hemen bilduko gera, bihoiar arroen legera. Eta Goenkale hori asizanean, aukiriku enduan Euskal Herriko aktore askok telebistan gure lan erakusteko, ez? Eta hori izan da, urtitan, aktore gazteak horrek bida, uste izan pasadia, ez? Asko pasadia, ez da. Aukiri emotia gazte bateri, bueno, telebizio horrian eta egunero hor lan bat, erra da. Baina, zer dala eta itxita osaba? Ba, Goenkalen hona izan, hon nintzen, urtitan, ikasin jamana izan zen, ba, bueno, barintasuna,
anitxasuna, konzentrazioa, ze, bueno, matetik bestera ikasi behar genduan testuak, eta hor, burua anitxasuna behar duzu. Bai, testu ikasteko, bai, razoinateko, zuzendarizak emongotzunari erantzuteko, ez? Eta hor duen, hori ikasinean gehien bat nik hor. Izugarrizko erronka, ba, banekilako zuzendu beharko nituenak, ba, bueno, ba, prestigio handiko aktoreak zirela, nik uste dut ja filina sortu zala gure artean, eta nina oso eroso sentitu nintzen urte guzti horietan, eskola ederra izan zen eretzako, batez ere garbi daukat horrek Ia Euskal Herri osoko aktoreak ezagutzeko aukera eman zidala, beraiekin lan egiteko batez ere, eta eta bueno, pues gogoratzen dut hori bai, ba, goizean goiz altxa, lanera joan, intentsoak ziren orduak, goizeko zazpiretatik arratsaldeko iruretara, oso intentsoa zen, baina pozik nengoen. Ba, osora igual izan dira amairu urte jarraian bertan, da aktore batentzako hori, ba, lan finko aukitea hor asko da. Bai, ja, ba, bueno, denbora pasata konturatzen zara, ba, badauzela beste gauza batzuk, eta ba, bueno, egoera latza dela danontzako, ez bakarrik atore ontzako, eta aurrera egin behar dugula, eta ja, nik amaitutzat ja emoten dute zikloa, pena itzela emon ustan bere momentuan, baina, bueno, etorriko direz beste gauza batzuk. Markizu, bakarrik izango baritzen putakume. Izeria ez marmarka. Marmarka? Ni marmarka? Hilgerra zeuzkea eta hoa. Goen kalde hasi izanean planteatu zen zerbait sistematikoa egitea. Zerbait bueno, iraungo zuena eta horretarako planteamendu euskara aldetik planteamendu batzuk egin behar ziren. Batetik erabili behar zen euskara motari buruz, dudarik gabe bueno, ba, berez euskara batua herrialde guztietan ikusteko, bai. Era berean hizkera mota bat ikusentzunezkorako balioko zuena. Eta alde horretetik nahi iruditzen zait gauza askotan gauzak aurretik egin ziren, baina beste gauza asko egiteko zeuden. Sistematizatu gabe zeuden, berez sistematikoa izango zen proiektu baterako, ezta? Ba, jendearen arteko erregistroak nolakoak izango ziren, beti esan izan dena, baita noa nola erabiliko zen, euskera batuak izango zituen euskalkien koloreak edo ez, jendeari utziko zitzaion hizketan egiten bere erara edo gauza batzuk markatu behar ziren, hauskera mailan ere muga batzu jarriko ziren edo ez, eta gero jakinda hainbat eta hainbat gidulari ibiliko zirela, berez hasieran astean bost, ba, hoien denen lana nola baitere bateratzea zen asmoa. Nik uste dut horiek izan zirela zean nagusiak, ardura nagusiak. Azken batean helburua zalako euskara komunikatibo egitea, euskara atsegina egitea eta euskara gertukoa izatea, edozeinek etxean ikusita batetik ulertu ahal izateko eta bestalde bere ere sentitu ahal izateko. Goenkaleren ekarpenik handena zeari euskarari da ahozko hizkuntzaren estandar baterako alegina. Nik uste kontuan izan da ETB Telebista Nazionala dela. Ba, demora urte guztitan hasieran nagilo eta gero ba urtea pasala zeago, erosoago, ba egin dena da beti hizkuntza bat ahozkoa balioko zuena zehara guztiako, Euskal Herri guztiako. Bueno, nik uste dut Goenkale importantea izan dela hizkuntzaren alorrean batez ere finkatu dituelako edo egin duelako bide bat ahozkotasunaren inguruan, egin duelako bide bat registroak erabiltzen, fraseologia berria, soinuak, hizkerak, euskalkiak ere bai. Eta orduan horrek lagundu du nolabait fikziozko euskararen estandar bat edo lagunartekoa, lagunarteko estandar bat zabaltzen. Egunetik egunera, lazatarren itzalera, hemen bilduko gera, bi oinar zahurtzen legera.